Eusko Legebiltzarrak Bernedoko auzia izan du hizpide beste behin ere, ostiral honetako kontrol saioan. Vox alderdi ultraeskuindarrak egindako galdera bati erantzun dio Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta Bernedoko afera bat ere gustatu ez zaiola adierazi du eta era berean azpimarratu udalekuak ezin direla nahieran debekatu. No me gustaron nada los hechos denunciados por 17 familias que habían enviado a sus hijas e hijos a Bernedo. Pero tan claro como eso le digo que no voy a permitir que se ponga en cuestión el compromiso de este gobierno con la protección total de las y los menores en este país. Nadie puede impedir la organización de un campamento porque le venga en gana. Vivimos en un Estado de Derecho, señora Martínez. Espainia Estatuko Estatistika Institutuaren arabera, Euskal Herrian etxebizitza prezioa hazi da 2025ean, KPIa baino askoz gehiago hazi ere. 12,3 hazi da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta 11,4 Nafarroan. 2007ko higiezinen burbuilatik izandako gorakadarik handiena da honakoa. Urtarrilean Bilboko udal gobernuak terrazak arautzeko ordenantzaren proiektua aurkeztu zuen, horretan ostalaritzako terrazak ez ezik kaleko jarduera artistikoa ere arautu zuen, horien presentzia sakoki murrizteko. Horren aurrean artistek kezka eta haserrea agertu zuten, eta Bilboko EH Bilduk bere aldetik izaera mugatzaile eta zigortzaile duten arauak kritikatu, eta horren ordez kaleko artisten praktika honen gida sortzea proposatu du. Udal gobernuari eskatzen diogu izaera mugatzailea eta zigortzailea duten arauen ordez beste gauza bat egitea. Inplikatutako eragileen arteko elkarrizketan eta parte hartzean oinarritutako kale artisten praktika honen gida sortzea. Hori da proposatzen duguna. Gobernantza kooperatiboa ere oinarria harturik. Badago gauzak bestera batera egiteko eta arautzeko aukera, bizilagunen deskantzua eta espazio publikoaren erabilera kulturalaren oreka nolabait bermatuz. Egin dezagun, izan ere, esaldiak esaten duen moduan, kantatzen duen herria ez da inoiz hilko, beraz ez dezagun Bilbo hiltzen utzi. Arratsaldeon eta ongi etorri, Arrigorriagan hasiko dugu gaurkoa izan ere Padura futbol taldeko jokalari adingabe batek sexu erasoa jasan izana salatu dute bertako bi elkartek. Haien hitzetan kluba ez da adingabeen alde agertu eta ez du egoeraren aurrean espero zitekeen erantzuna eman sustatu nahi dituen printzipioetan oinarrituta. Arrigorriagako Padura futbol taldeko jokalari adingabe batek sexu erasoa jasan izana salatu dute. Urruma, Arrigorriagako talde feministak eta Bidaure elkarteak sare sozialetan argitaratutako ohar baten bidez eman dute gertakariaren berri. Haien arabera, futbol taldeko adin txikiko mutil batzuek emakumezkoen taldeko jokalari adingabe baten aurka egin dute. Gainera, elkarteek salatu dutenez, entrenamenduetan ere adingabea jazarri dute, eta horrek neskak bizi duen egoera are gehiago larriagotu du. Azken hilabeteetan Padura futbol taldeak emakumezkoen futbolarekiko eta berdintasunarekiko konpromisoa azaldu izan du klub modura indarkeriaren aurkako espazio seguru eta konprometitu gisa aurkeztuz. Hala ere, kasu honen aurrean bi elkartek kritikatu dute taldeak egoeraren jakitun izan arren ez duela espero zitekeen erantzuna eman indarkeria matxistaren aurkako protokoloetan eta sustatu nahi dituen printzipioetan oinarrituta. Elkarteen esanetan, kluba ez da adingabearen alde agertu eta hartutako neurriak ez dira nahikoak izan haren ongizatea eta babesa bermatzeko. Horregatik, taldeari gutxieneko neurriak hartzeko eskatu diote. Biktimari barkamena eskatu eta erreparazio neurriak martxan jartzea. Erasotzaileei diziplina neurriak ezartzea, indarkeria matxistaren aurkako protokolo eraginkorra ezartzea eta halako egoerak berriro gerta ez daitezen prebentzio mekanismo errealak bermatzea. Emakumeen nazioarteko egunaren atarian gaude eta hamaikan emakume historikoen papera berreskuratzen ahalegindu gara. Gaur egun haietako asko ezezagunak badira ere,
milaka emakume erreferente izan ditugu historikoki garatu den patriarkatuak eskutatu dituenak. Euskal Herriko lurralde bakoitzeko emakume bat ekarri nahi izan dugu gogora. Euskal Herriko historia kontatu denean gizonezkoen ekarpena azpimarratu da gehien bat, eta ikuspegi horrek emakumeen papera albo batera utzi du hainbat mendez. Bada emakume referenteak lehen ere asko zeuden, askorentzat izenez ez ezagunak baldin baziren ere. Horregatik haien lana lehen lerrora ekarri nahi izan dugu. Euskal Herriko lurralde bakoitzeko emakume bat hautatu dugu gaurkoan garai eta esparru desberdinetan egindako lanagatik arrasto sakona utzi baitzuten emakume horiek. Elbira Zipitriak frankismo garaian Donostian lehen ikastolak modu klandestinoan antolatu zituen. Zumaian Gipuzkoan jaio eta Bigarren Errepublika garaian irakasle aritu zen. Gerra Zibilaren ondoren frankismoaren debekuen aurrean euskarazko irakaskuntza klandestinoa antolatu zuen. 1940ko hamarkadan bere etxean hasi zen aurre euskaraz irakasten. Sukalde eta egongelaietan jaio zen gerora ikastole mugimendua bihurtuko zen eredua. Dolores Ibarruri berriz Gallartan Bizkaian jaio zen, mehatzari familia batean. Berak maistra izan nahi zuen alere beharrak neskame eta jostun izatera eraman zuen. 20. mendeko politikagintzako emakume referente handienetako bat izan zen. Gorte Errepublikarretako lehendakari orde eta Alderdi Komunistako buru izan zen, eta bere lema ez dira pasako fasismoaren aurkako erresistentziaren ikurra. Emakumeen batzorde antifasista sortu eta eskubide eta berdintasunaren alde ere egin zuen. Isabel Urkiola Gasteiztarra esploratzaile baten emaztegiz aurkeztu izan den arren, Isabel zientzialaria aitzindaria izan zen, eta bere ahizpa Manuela Urkiolarekin batera egindako lana funtsezkoa izan zen Afrikako meteorologiaren ikerketan, baina ezin ahaztu proiektu kolonialaren parte izan zirela, Ekuatore Ginea Espainia kolonizatu zuen garaiaz ari baikara. 19. mendean Afrikako mendebaldea esploratu zuten, hainbat ikerketa zientifiko eta kultural eginez. Egunero Ekuatore Gineako elobei txiko uharteko behaketa meteorologikoak haiek egin zituzten. Nafarroan ostera Joan Albretekoa Nafarrako erregina eta 16. mendeko figura politiko eta erlijioso nagusietako bat izan zen. Erreforma protestantearen alde egin zuen eta Nafarrako gortea kalbinismoaren babesle bihurtu zuen. Baina euskal kulturaren historian bere izena bereziki garrantzitsua da arrazoi batengatik. Erlijio helburuarekin bada ere, euskarazko lehen itzulpena egiteko agindua eman zuen. 1563an Joan Albretekoak itun berria euskarara itzultzeko enkargua egin zion Joanes Leizarragari. Lan horren emaitza izan zen Jesus Krist gure jaunaren testamentu berria 1571an argitaratua. Helburua argia zen, fede protestantea herritarrei beren hizkuntzan helaraztea. Maria Ana Bidelgarai Salaberria Azparren jaiotakoa idazle, ekintzaile eta feminista izan zen. Feminista militante eta borrokalari humanitario gisa jardun zuen bi mundu gerratan, elkartasun sareak eta ihesbideak antolatuz. Emigratu eta gero, Montevideoko Euskal Herria elkarteko emakumen batzordeko idazkari eta presidentea izan zen urren ez urren. Horrez gain Eusko Jaurlaritzarekin kolaboratu zuen Uruguain agente fasistak eta naziak atzematen. Marile Minaberri Baxe Nafarra andereñoa eta atalki izenez ere ezaguna euskal idazlea eta irakaslea izan zen. Baske Kleir eta gero Zutau Beste egunkarietan ere lan egin zuen 1980an erretiro hartu zuen arte. Euskarazko hainbat aldizkaritan kolaboratu zuen ala nola Herria, Gure Herria, Almanaka eta Panpin aldizkarietan, eta horietan argitaratu zituen bere sorkuntza gehienak. Irratigintzan ere aitzindaria izan zen. 1960an Radio Kote Baski irratean hasi zen lanean euskarazko saioetan parte hartuz eta bertsolari saioa, haurren txokoa eta entzulen disko eskaerak gidatu zituen. Geroago Gure Irratian eta Lapurdi Irratian ere jardun zuen. 1964an Euskaltzain urgazle izendatu zuen Euskaltzaindiak eta 1998an ohorezko Euskaltzain egin zuten. Azkenik erresistentzian izan ziren bi ahizpa ekarriko ditugu gogora, izan ere euskal mugalarien lana azpimarratzekoa da. Emakumeek parte hartze handia izan zuten, gehien bat iheslariei ostatu ematen zieten eta klandestinitatean lan egiten zuten. Bada Marilen Elisetxe eta Grazios Elisetxe ahizpek Luzon jaioak iheslariak lagundu zituzten 18 eta 20 urte zituztela. Normalki paper faltsuak zituzten iheslariak Donibane Garazira trenez heltzen ziren eta ondoren bi ahizpek bizikletaz Arnegira eramaten zituzten. Gestapok beren sarea infiltratu eta 1943an atxilotu zituzten. Hainbat espetxe eta kontzentrazio esparrutatik igaro ondoren Alemaniara deportatu zituzten. Bi ahizpak erresistentziaren eta emakumeen konpromisoaren adibide gisa gogoratuak dira egun.
Aipatutako emakume hori ez gain milaka ziren arrasto sakona utzi zuten emakume erreferenteak. Ildo beretik, Iruñerriko mugimendu feministako kidekin hizketan egon gara, aurtengo martxoaren 8ko aldarrikapenen inguruan. Urteroko zita dugu igande honetan Euskal Herriko hiriburu, auzo eta herrietan, martxoak 8. Euskal Herriko mugimendu feministak beste mundu bat posible dela argi du. Besteak beste indarkeria, arrazismo eta kolonialismorik gabeko mundu bat, eta horregatik beste mundu bat feminismotik da urtengo martxoaren 8rako leloa. Honen inguruan hitz egiteko Amaia Zubieta eta Nora Goñi Iruñerriko mugimendu feministako kideekin egon gara. Orain dela hilabete pare bat hasi ginenean martxoaren 8ko mobilizazioa prestatzen, kezkatzen ari ginen munduko egoeraz, Eta beti amets egiten genuen posible zela beste mundu bat. Mundu bat, indarkeriari gabe, racismori gabe, kolonialismori gabe, eta hori dela eta hasi ginen lelo honekin. Baina gainera bigarren parte bat duela leloa ere, menperakuntza sistemaren aurrean borroka eta antolaketa. Eta honekin egin nahi genuen baita ere oso jarrera aktiboa. Ez dela bakarrik ametsetan gelditzen garela, baizik eta intentzioa ere eta gogoa ere mundua eraldatzeko. Pentsatzen genuen munduko egoera noski pentsatzen ari ginen emakumeengan oraindik eragin gehiago dituela mundu osoan dauden indarkeri mota guztiak. Eta gainera hori ez dela bakarrik beste tokietan, baizik eta gure auzoetan eta herrialdetan ere lurreratzen direla ere indarkeri mota guztiak eta indarkeria sexista, machista nola ez. Eta tristura izugarriarekin justu zeharkatu zaigula hurbildik Tatianaren eraiketa, eta baita ere eraitzailearen amaren zauria egotea. Orduan oso hunkigarri izan dela azken aste hauetan hain hurbil ikusteko ze gordina den indarkeria machista eta nola naiz eta alegin handiak eta urratsak eman nola pairatzen jarraitzen dugun indarkeria hori mundu osoan. Munduko toki desberdinetan erresistentzian eta borrokan dauden emakumeak badaude ere, Palestinan, Venezuelan eta Kurdistanen adibidez. Eta urtero bezala haiei indarra ematea aldarria denarren, aurten aldarrikapena berezia egingo da. Amaiak esan duen moduan, urten bereziki ikuspegi internazionalista feminismotik garatzen gabiltza, urtero egiten den aldarrikapen berezi bat da, baina urten bereziki jarri dugu erdigunean egoera internazionalista, bai egiten dugun irakurketa delako, ipar globalak daramatzala urteak eta urteak diskurtso eta ekintza imperialistak gauzatzen eta herri zapalduak are gehiago zapaltzen, eta testu inguru horretan feminismotik irakurketa kritikoa egiten dugu eta garrantzitsua ikusten dugu ere babes eta elkartasuna bidaltzea, bai Palestinako herriari, bai Venezuelari, Kurdistani, eta hortxe gaudela ere bakoitza bere tokitik, bere gorputz eta lurraldetik, borroka feminista gauzatzen modu batean edo bestean, eta guri dagokigula Euskal Herritik jokatzea, babes hori eta elkartasun hori beti adierazita. Testuinguruari jarraiki ikusten dugu batez ere bi jarrera edo bi diskurtso zabaltzen edo bi egoera zabaltzen ari direla, batetik erreakzio antifeminista eta bestetik prekarizazio prozesu gordina, eta prekarizazio prozesu horietan argi eta garbi sistema arrazista, kolonial, heteropatriarkalak egiten duena da, egoera zaurgarrienetan gaudenon bizitzak are gehiago prekarizatzea, eta hor egon daitezke emakume arrazializatuak, hor daude gazteak, hor daude queer kolektiboa ere,
Ez dugu esaten bakarrik prekarizazio prozesu abstraktu batean gaudenik, baizik eta baldintza materialetan duela eragina, bai etxe bizitza eskubideari dagokionez, bai soldata, bai enplegua, eta horra adibide moduan zaintza eta etxeko langileen adibidea dugu, direla sujetu potentea gai honetan. Egiturak sostengatzen dituzten horiek berek feminismotik eraikitzen ari den diskurtso eta proposamenak bereganatzen dituztela salatzen dute. Itxurakeria hutserako edo are larriagoa dena, feminismoaren aitzakipean bestelako neurri eta diskurtsoak zabaltzen dituzte. Bai, hori lorpenei dagokie, hau da, mugimendu feministak azkeneko hamarkadetan egin duen lanari esker lortu dira gauza asko eta oso sendoak eta oso gizartean ongi kalatu dutenak, eta horrek erreakzio ezberdinak sortu ditu, baita feminismoaren izenean ere, ez? Eta batzuetan ongi dago mugimendu feministak posizioak hartzea eta argitzea benetan, adibidez martxoak 8 honetan zer den aldarrikatzen dugun hori, baina hainbeste zabaldu da feminismoa, ekidei ezina dela, adibidez enpresa pribatu asko, partio politikoek eta abarrek bereganatzea diskurtso bat haien interes propioak zabaldu ahal izateko, ez? Eta guk aspalditik kritikatzen dugun zerbait da, oso argi dugu beste mugimendu sozialetan bezala ezin dela feminismoa erabili, adibidez diskurtso arrazistak zabaltzeko, diskurtso terfak zabaltzeko eta bestelakoak zabaltzeko, guk argi diogulako feminismoa izango dela antiarrazista edo ez da izango, feminismoa izango da transfeminista edo ez da izango, eta beti klase ikuspegi batetik, eta bidea, mugimendu feministaren bidea hori da. Gero bakoitzak bere bidetik eramaten du eta askotan diskurtsoa desegituratzen du, ez? Baina guk argi dugu eta orokorrean kontsentsuz adostutako ildo batzuk dira. Mugimendu feministan orokorrean badagau kontsentsu bat lan ardatzei dagokionez, eta aliantzak ditugu bestelako mugimendu feministako elkarte eta eragile askorekin, eta horrela izaten jarraituko du orokorrean adostasuna dago. 12etan aterako gara Antoniutitik, auzo eta herri batzuetan agian zutabeak ere egongo dira manira igotzeko, baina berez hori 12etan Antoniutitik aterako da martxoak 8ko mobilizazioa. Eta ondoren ere deialdia egiten dugu, mania maituta Santana plazan antolatu dugun bermu feministan parte hartzeko eta sareak ere eraikitzen jarraitzeko. AEKak agerraldia egin du ostegun honetan Iruñan, eta bertan korrikak herritar guztiek euskaraz bizitzeko duten eskubidea aldarrikatzen duela ohartarazi dute. Xabi Gartzia, AEKaren Nazio Kontseiluko kideak, korrikak Euskal Herri osoan herritar guztiek euskaraz eroso bizitzeko eskubidea aldarrikatzen duela nabarmendu du ostegun honetan Iruñan. Agerraldi horretan antolatzaileek korrika abiatzeko 15 egun baino gutxiago falta direla azpimarratu dute, eta komunitate osoari aktibaziorako deia luzatu diote. Era berean Gartziak hizkuntza politika eta erreminta ausart eta sendoak, doakoak eta denontzat eskuragarriak ezinbestekoak direla jakinarazi du. Ildo horretan aurtengo leloa Euskara Gara komunitatearen izaera irekia eta askotarikoa azpimarratzeko hautatu dutela azaldu du Ane Elordi korrikaren arduradunak. Bere hitzetan, jatorria edo ezagutza maila edo zein dela ere denontzako lekua dago Euskararen herrian. Gero Euskara Gara leloa bagatoz Arro herritik, Euskara lehen lerrora ekartzeko behar izana ikusi dugu, eta hori adierazi nahi izan dugu argi, ez? Helduen euskalduntzeak ze garrantzia daukan Euskal Herriaren euskalduntzean, eta aldarrikapen horrek aurrera eramango ditugu korrika bitartean ere.
Aurtengo korrika Atarratzetik abiatuko da eta 2180 kilometro egingo ditu Euskal Herria zeharkatuz. Antolatzaileek aurreratu dutenez, ekimen eta keinu bereziak izango dira, eta korrikak inoiz baino lekuko hartze gehiago izango ditu, 3426 hain zuzen. Elordik adierazi duenez, korrika jaia eta aldarrikapena da aldi berean, eta horregatik herritarrei korrikan parte hartzeaz gain, mezua urte osoan zabaltzeko dei egin die. Hoiek horrela, AEKaren ordezkariek ohartarazi dute ezinbestekoa dela erakundeen inplikazioa eta hizkuntza politika eraginkorrak garatzea, euskararen bizi berritzean jauzi berria egiteko. Mondragon Unibertsitatean egin berri duten azterketa batek neurtu du euskarazko hedabideek modu askotara itzultzen diotela gizartari finantziazio publikotik jasotako diru laguntza. Gainera azpimarratu dute laguntza bidez eskuratutako dirua baino gehiago itzultzen zaiola gizartari modu zuzenean. Horien artean dago 11, ez hori bakarrik, Euskal Herri mailako lurraldetasunaren beharrei erantzuten diela ere ondorioztatu da eta euskararentzat eta euskal kulturarentzat sortzen duen balioa ere aipatu dute. 11 herri kohesioari eta lurralde ikuspegiari ekarpen handia egiten diola ikertu dute. Mondragon Unibertsitatekoan Zuazu Bizkarrek eta Eneko Bidegainek egindako ikerketa batek agerian utzi du 11 telebistak gizarteari egiten dion ekarpen eta balio sozial handia. Azterketaren arabera euskarazko hedabideek finantziazio publikotik jasotzen duten diru laguntza baino balio handiagoa itzultzen diote gizarteari, dirutan neurtu ezin diren zerbitzu eta zereginen bidez. Oraingoan 11 telebista talea Artibai, Mutriku eta Busturialdeko hitza izan dira ikergai, aurreko urteetan Berria, Goiena, Argia edo Alea aztertu ondoren. 11ren kasuan hainbat interes talderekin egindako elkarrizketek azpimarratu dute herrigintzari, komunitate kohesioari eta lurralde ikuspegiari egiten dion ekarpena. Bereziki nabarmendu dute 11 telebista dela 7 herrialdeak kontuan hartzen dituen euskarazko telebista bakarra. Hego Euskal Herriko 4 lurraldeetan ordezkaritzak dituelako eta Ipar Euskal Herriari ere leku egiten diolako kanalduderekin elkarlanean. Aldi berean nazio ikuspegi eta tokiko uztartzen ditu eskualdetako eta herrietako errealitateak pantailaratuz. Hala nola bizi berri saioaren bidez tokiko garapenarekin lotutako ekonomia txikiari ahotsa ematen dio, esaterako laborariei, edota Ezurren memoria eta Nafarroa bezalako saioetan lurraldeko memoria eta herriak ezagutarazten dira. Ikerketak azpimarratu du ikuspegi horrek 11 hedabide herrikoia eta aldi beren nazionala bihurtzen duela. Bereziki goraipatu dute 11 telebistak euskal kulturaren zabalkundean egiten duen lana. Durangoko azokako ahotseneako kontzertuak eta azoka telebistaren edukiak urtero zuzenan emateaz gain, Ator Txurrok eta EHZ jaialdien jarraipen bereziak egiten ditu besteak beste, baita bertso saioei eta antzezlanei lekua eman ere. Eta musika zuzenean bezalako saioen bidez, euskal musikari eta sorkuntzari ikusgarritasun handia ematen die, baliabide gutxerekin bada ere. Elkarrezketatuek nabarmendu dute gazteak euskarara eta euskal kulturara hurbiltzeko tresna garrantzitsua dela, eta ez dagoela beste telebista katerik euskal kulturari halako oihartzuna ematen dionik, eta 11ren lana opari bat dela diote, bestela baliabide ekonomiko handiak beharko lirateken edukiak eskaintzen dituelako. Horrez gain udalbiltzak sustatutako Geuretik sortuak sormen programa ere landu eta zabaltzen du. Euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta hedapena babesteko helburuarekin. Gizarte ekintzei dagokienez 11 eragilei zabalik dagoen telebista dela nabarmendu dute. Gure eskurekin, Korrika Ekarekin, UEMarekin eta beste hainbat eragilerekin egindako elkarlanari esker, ekimen eta kezka sozial ugaririk ikusgarritasuna ematen die, eta elkarrizketatuek gertuko kazetaritza txalotu dute. Esaterako Korrikaren jarraipenari esker gaztetxo askok 11 ezagutu dute eta euskararen mundura hurbildu direla jaso du ikerketak. Azken batean azterlanaren ondorioek berretsi dute euskarazko hedabidek eta bereziki 11 telebistak funtsezko eginkizuna betetzen dutela lurralde kohesioan, euskararen normalizazioan, hedapenean eta irakaskuntzan, kulturaren zabalkundean eta gizarte ekintzaren sustapenean. Baliabide mugatuekin ere era askotako ekarpena egiten diote gizarteari eta haien faltan hutsune esanguratsuak sortuko lirateke, erakunde publikoek bestelako inbertsio handiekin soilik bete ahalko lituzketenak.
Eta martxoaren 5-etik aurrera Ninja Laukiduna filma ikusgai izango da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aretoetan. Zinema euskaraz ekimenari esker, abenturazko istorio hau euskaraz gozatzeko aukera izango dugu. Arratsaldeon! Mesedez! Prest ninja entrenamendurako? Gauza batzuk prestatu ditut. Bada ez badan? Kontua da planak ditudala. Horren beste entrenatzeak ez du zentzu handirik. Ulertzen dut zer esan nahi duzun. Horregatik, misio bat behar dugu. Zer? Ninja Laukiduna filma martxoaren 5-etik aurrera ikusgai egongo da Euskal Autonomia Erkidegoko areto desberdinetan. Zinema Euskaraz programak 2026 honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan estreinatutako film hau euskarara bikoiztuta ikusteko aukera izango dugu. Izan daitezela. Zertan ari zara? Kriminal bat ikertuko dugu. Aizu! Zer demontre egin duzu? Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak bultzatutako programa hau, herritarrei euskaraz bikoiztutako filmak helarazteaz arduratzen da, zinemagintzan euskararen hedapena sustatzeko. Zure arazoei bizkarra ematea, ez da konponbidea. Nerabe batek ninja abenturekiko interesa galdu izanak bere lagun ninja magikoa tristetu du. Mutikoaren errutina erabat aldatu da, arazoak sortzen dituen arroputz batekin topo egin duelako. Eta orain, bere beldurrei aurre egin behar die. Bidai horretan ninja magikoa izango du lagun, eta elkarrekin ekintzaz eta humorez betetako abenturak biziko dituzte. Tartean euren zorroztasuna eta ausardia proban jartzen dituzten erronkei aurre egin beharko diete. Bihurtu nauzu! Ninja bihurtu zaitu! Ninja Laukiduna! Sorrera! Kaixo, ze demontre! Kapitainik abezoazte? Gure aldetik besterik ez, informazioa astelenean izango duzu hemen betiko lekuan eta betiko orduan. Gogoratu albisteak uneoro gure sare sozialetan eta hamaika.eus dituzuela eskuragarri, aurtengo herri urratserako egin duten kantarekin utziko zaituzten. Astelehen arte, asteburuan. Manifak, kontzaltiak, xokoletak, egutegiak, argindar, mozketak, harriketak.